Kaixo, gu nahi Izaro, Jenia eta Ikerga, eta gure proiektu aurkeztera gatoz. Izarok materiala adieraziko dizue, ondoren unaiek prozedura, eta azkenik Jeniak originaltasuna. Guk erabilitu materialak honako hauek dira: egurra, zerra, kabliak, pila, pultsadorea, tornilloak eta polea. Gu proiektua iterakoan lehenengo kaja bat genuen, eta beste kajan hasi ginean zerra, polea, motorra eta pila jartzen, kusi genuen beste kajak etzela balio. Orduan, beste kaja hori genuen. Eta hasi ginean, jarri genuen pila, motorra eta hori dena, jarri genuen, eta zerrai ardatz bezala makilizatio bat jarri genuen. Dena bukatuak genunean, hasi ginen probatzen, aber funtzionatzen zuen, eta kusi genuen makilangatik etzula ondo giratzen zerrak eta etzula funtzionatzen. Orduan, beste ardatzok jarri genuen tornillo luze bat. Orduan, bukatzeko kable guztiako proiektua ondo probatu aber funtzionatzen zuen, kable guztiak ondo estainatu eta pintatzen genuen proiektua. Guk egin duen proiektua originala da beste proiektuakin konparatuta. Oraingo gure proiektua originala dagoen hobeto dagoelako egina, eta materiala gehiago dituelako lehenekoa baino. Hauek dira leheneko proiektua zituen materialak, bateriak, tornilloak, polea, gom eta goma ziren. Oraingo proiektua bere materiala hauek ditu: bateriak, tornilloak, polea, goma, kablea eta pultsadorea. Hau izan da dena, espero gustatu izana, eta eskerrik asko arreta jartzeagatik. Agur. Jarri matzan, bai. Jontzaio goma. Engantzatu ondo? Bai, botzatan gertatzen. Berrizen jo. Lenguan ondo zebilen, Hemen sartuko. Piskat hori da segurazki hau muitu entzaio latzeraka, Hemen poliki joitu, pero